Larunbateko partidua etzen nahi bezala jun, eta orain lehenengo jardunaldia ja amaitu da. Eta egia esan Antsa eta Barnetxea oso indartsu launa puntukin gelditu dire orgoian. Ni 0 puntu ditut eta Xabik -1. Orduan urrengo jardunaldietari behira oso garrantzitsua izango da sailkapena. Larunbateko partiduko 4 puntuk oso garrantzitsuk izango dire. Nik irabazizkero Antsa eta Barnetxeekin enpatatu nuke eta Xabi nahiko atzen utziko nuke. Eta egia esan Xabik irabazi eta gero ni 2 puntu bitzea oso importantea, berak aurreko -1 egin zulako, orduan sailkapenen nintzelako oso atzen geldituko, eta 4 puntu hauek oso garrantzitsuk izango dira bientzako. Abuztuko azkeneko 2 larunbatetan bigarren jardunaldia bukatuko da, Antsa eta Barnetxeen artekoak irabazten duenak pauso handiot emango du finalera, eta Xabi eta nire arteko partidun galtzen duenak pauso handiot emango du txapelketatik kanpo gelditzeko. Orduan partidu hori oso garrantzitsu izango da niretzako, eta gainera pentsatuta azkeneko jardunaldia irailean lehenbizko asteburutan Antsan kontra izango dutela, eta partidu hori oso zaila izango dutela, partidu hau funtsezkoa niretzako.